Amaiugarren ariketarekin jarraituz, geratzen dira egiteko E eta F. En daukagu erro lauken ekizkarratu. Bueno, ba, lauken ekizkarratu, noiz dan 0 kalkulatu, lau berdin ekizkarratu da, x berdin plus minus bi, bi horiek marka marra batean, eta tarte bakoitzeko barruko zeinua kalkulatuko dugu. Minus iru danian, minus iru berbi behatzi, lauken bederatzi minus. 0 danian, minus bita bitartean dagoelako, ba, lau emoten dago, beraz plus, eta gero iru danian, minus emoten dago berriro. Parabolaren trukoa erabiltzen badugu, ekizkarratu negatibo denez, berun zabaltzen da. Beraz, minus, plus, minus emoten dago. Zein da plus zatia, erdikoa, eta minus bi, eta bi kas puntuak ere sartzen dira. Beraz, definizio demua, izango da, minus bitik, bira. Eta amaitzeko, F. F da, i berdin erro, minus x karratu, ken x gehi bi. Bueno, ba, minus x karratu, ken x gehi bi, noiz dan 0 kalkulatu. Erroen kasuan, bueno, kasu guztian noiz dan 0 kalkulatu bego, bai izendatzeletan, bai erroetan. Izendatzelekin sortzen diren balioak kentzeko dira, eta hemen sortzen diren balioak marra baten ipini eta ikurrak aztertu behar ditugu. Zeinuak aztertu behar ditugu. Vale? Kasuetan, x berdin, bat plus minus erro, bat gehi sortzi zati minus bi. Kontu zikurrekin, oda, bat plus minus iru zati minus bi, eta moten dago. Bat gehi iru lau zati minus bi, minus bi, eta bat ken iru minus bi, zati minus bi, bat. Beraz, minus bi eta bat, horren zeinuak aztertzerakoan, parabolaren truko erabiltzen badugu, x karratu negatibo denez, minus plus minus izango da, berun zabaltzen denako parabolia, minus plus minus, eta ordestuz kalkulatzen badugu, adibidez, 0 danian, 0 gehi 0 gehi bi plus, bi danian, minus lau ken bi, minus 6 gehi bi minus, eta minus iru danian, minus beratzi, gehi iru gehi bost minus. Bela, orduan, beraz, hartu behar den zatia, positibo dana, gehi, 0 egiten den putu horiek, hartu behar ditugu. Beraz, definizio lemua, izango da, minus bitik, bat, kotxetekin.